25 minutu goizeko 9:00 eta gaur Arnaldo Otegi EH Bilduren idazkari nagusia, gonbidatu faktorian. Otegi jauna, egunon. Egunon. Gernikan ikusi zintugun atzo, Eusko Legebiltzarraren 55. urteurreneko ekitaldian, olako eguna izan zen? Pixka luzetxoa izan zen, egia esateko, ez ekitaldi luzea izan zen, baina, nik uste dut merezi izan zuela egotea. Eta ongi pasatu zen, euki genuen aukera hainbat jende agurtzeko, halakoetan gainera jende desiente ikusten duzu aspaldi ikusi gabe, eta nik beti planteatu izan dut, harreman pertsonalak oso importantea direla politikan, ez? Eta orduan, euki nuen aukera jende asko agurtzeko, eta ongi juntzen. Zer horrek ere urte dezente egintzen dituen parlamentuan, 10 guztira, 95-tik 2005-era, zein duzu gogoan? Ibarretxe plana eta bozketa zen, eta uste dute momentu inflexio puntu bat izan zela, ez? Gure eskubide nazionalaren inguruko eztabaida hura, gure nazio identitatearen defentsa hura, eta uste dut garaiaretan ere ezker abertzaleak kapaz izan zela momentu aretan ardurarekin jokatzeko, ez? Eta bide emateko halako proposamen bati, ez? Gerora Madridek atzera bota zuena, baina nik uste dut momentu aretan Lizarra Garazikin batera, nik uste dut izan direla azkenengo urte luzeetan, herri honetan abertzalen arteko eta ez bakarrik abertzaleak, elkarlana sustatutako koiuntura historikoak, eta uste dut herriak asko eskertu zituen aleginak izan zirela. 55. Urteurreneko ospakizunak atzokoak, dena den 55 urte atzera eginda Ezker Abertzaleak ez zuen Legebiltzarrean lehen urratsaietan partea hartu. Hauteskundetara aurkeztuarren ez zituen Legebiltzarreko eserlekuak bete. Gaur egundi begiratuta, nola ulertzen duzu erabaki hura? Akatsa izan zen? Nik ez dut uste, nik uste koiuntura bakoitzak eskatzen dituela joera koherenteak, ez? Zen izan egin daiteken irakurketa 40 urte beran dago, ez? Momentu horretan, bi nolabaiteko norabide zeuden euskal politika gintzen, bata usdura demokratikoaren aldekoa, Ezker Abertzaleak ordezkatzen zuna, pentsatzen zuen aukera historiko hura galdu egin zela eta askoz gehiagorako ematen zula gure askatasun nazionalaren ikuspegitik eta askatasun sozialen ikuspegitik, eta egon zen beste zati bat pentsatu zuna hura zela bidea eta bide horretatik egin behar zela, ez? Uste dut txibertan alegin bat egin zela abertzaletasuna eta ez abertzalen arteko apustu bat egiteko ausdura demokratikoaren alde. Uste dut garaiak, eta ez naiz ni hasiko orain zeinek zuen arrazoiaro, ez, baina garaiak bai politikoki argi utzi dutela ausdura demokratikoa eman ez zenez momentu honetan daukagun hainbat eta hainbat esparru juridikoak, polizialak eta bar, hango herentzia sortu mantendu egin dutela, ez. Baina nik etorkizunari begira esango nuke, garai honetan nolabait ere denok gaude hor, oraindik herria zatitua da, oraindik garaiaretan Nafarroa izan zen guretzat ikurra eta jarraitzen du izaten, Nafarroa guretza da Euskal Herriaren nolabaiteko zutabe nagusia, eta gogoratu nahi dut 25 eserleku zeudela parlamentu horretan Nafarrek egoteko, eta azkenean ez ziren egon. Ni etorkizunari begira konklusio bat aterako nuke, ez herri bezala, ez, eta da, zatitu ginen, 77-78an, oraindik bide bat daukagu egiteko, egon dira koiuntura historiko batzu nun batu garan, adibidez Ibarretxe planarekin, Lizarra Garazin, eta uste dut etorkizunean, ni beti esaten dut, eta berriro errepikatuko dut, abertzalen artean suma zeroan ezin gaitezke egon. Atzoko Gernikako ekitaldian, beste alderdi abertzale nagusiko buru berriarekin, Aitor Estebanekin solasean ikusi zintugun, irrifartsu ere bai? Kimikarik sortu da? Uste dut biak atsegin egon ginela, uste dut gainera bakoitzaren nortasunaren gainetik ere, beharrezkoa dela, bera Euskadi Buru Batzarreko lehendakaria da, momentu honetan, ni Euskal Herria Bilduko idazkari orokorra, eta bi familia abertzaleon esan dezakegun lidergoan gaude, eta herri honen interesak defendatzeko, bai ala bai ondo eraman behar gera, baina egia da oso elkarrizketa atsegin auki genula, bai. Ez dira harremanak Madrilen behintzat, Aitor Esteban kongresuko bozeramale izan diren bitartean, EH Bildurekin leunak ere izan?
Beno, betu, hor esango nuke politikagintza tradizionalean Madrid, ze gertatu da, hor evoluzio bat egonda, ez? Madriden urte askotan egonda Euskal Herri Jeltzalea, eta nolabait ere Euskal Herri Jeltzalearen bidetik egiten ziren akordioak Madriden. Bueno, hori aldatu eginda Euskal Herria Bildurekin, Euskal Herria Bilduk ere kongresuan bere lana egiten du, lanera juten da, eta lortzen ditu gauzak ere. Horrek sortzen du kompetentzia bat, ez? Legitimo izan daitekena, ez? Baina guk horren gainetik beti izan dugu asko zero behago izango litzatekela herri bezala aritzea Madriden, ez? Eta bestea beste, gauza batzuen inguruan defensa mankomuna egitea, ez? Eta horretan egin ditugu azken urteetan proposamen desente, ez publikoak, ez? Aritzeko batasunean, ez? Bueno, ez da posible izan, batzutan, gehienetan ez da posible izan, baina nik orain gogora ekarri nahi dut, guk kongresuan gauza bat egin dugu, 3 adierazpenekin bukatu genuen kongresua, 3 xedapenekin, eta uste dut importanta dela gogoratzea. Guretzat ez du zentzua hondirik Espainiara hauteskundeak egiten direnean abertzaleak eta ez abertzaleak, baina Euskal Herria nazio badela eta erabakitze eskubidearen jabe dela pentsatzen dugunak, leia esparru bezala hartzea kongresua, senadua eta Espainiako hauteskundeak. Zergaitik, beraiek urna jartzen dituztelako, lurralde zatiketa gainditu egiten da, zeren eta urnak Nafarroa garaian ere jartzen dira, eta horrek aukera bat ematen digu, eta da minimoen artean akordio bat egiteko. Zein da minimoen minimoa? Aitor Estebanek berak esantzuna bere despedidan eta gurrean kongresuan, ez gara Euskadi askatuta. Horren inguruan posible litzateke herri honi aukera bat ematea, ahots propio eta bakarrarekin jokatzeko alako hauteskunde batzutan, hori izan da gure proposamena eta mai gainean dagoena. Hortuzarri hartu dio lekukoa Estebanek. Hortuzarrek azkenotan baikorritz egin du, autogobernuaren eguneratzea egindako lanaren inguruan, asko aurreratu dela, eta akordio posible ikusten duela. Estebanek hori ukatu gabe, aurrera begira, batez ere, Madrilen izan litezken zailtasunetan jarri du azpimarra. Atalka joan da, Hortuzarrekin orain arte egin den lan politikoari dagokionez, ze puntutan daude gauzak, ze akordio aukera erreal dago, epe labur ertainean? Nik uste dut daramagula urte asko honetaz hitz egiten, eta aurreratu dela esan dezakegu, bai? Era diskretoan egin baldin bada lana ere bai, bueno, berak esan du aurreratu dela, eta nik hori ez dut ukatuko, eta aurreratu da. Nik gero kontestu historikoa jarriko nuke mai gainean. Gure ustez, argi dago aukera leio bat dagoela esaten dugunean, aukera leioa orain dagoela esaten dugu. Hau da, Sánchezen gobernu alternatiba badakigu zein den. Voxekin gobernatzen dut PP, eta bueno, zentzu horretan esan dezakegu gure askatasun nazionalak, ero gure eskubide nazionalak eta nazionalean urratsa egiteko momentua orain dela, gure ustez. Eta beraz aprobetxatu egin behar dela, ez? Aitor Estebanek esandakoa, nik uste dut ere bere pisua daukala, beregan, 21 urte uste pasatu ditula Madrilen, ezautzen du Madrilen gauza nola dijoazten, baina nik uste dut zuhurtzi guztiarekin 3 gauza esango nuke. Aurreratu eginda, aukera orain dago, zuhurtzia bai, baina ambizio nazionala behar dela momentu politiko honetan. Noren artean aurreratu da? Nik uste dut PNV eta gure artean, ez da bakarrik horretaz, ez dugu bakarrik PNV eta gure artean hitz egiten, PSOE-rekin hitz egiten dugu, PS-rekin hitz egiten dugu, Nafarroan gure PSN-rekin akordia dituzte, nik uste dut mundu guztia konturatzen dela momentu historiko honetan urrats bat egin behar dela nazio ikuspegi batetik. Eta horretan, balorean jarriko nuke, eneko handuezak berak esan dakoa, ez? Esan duenean, mundu guztia ados gaudela nazio bat garela, ez? Nik askotan errepikatu dut azken urte hauetan hortik hasten dela bide bat, ez? Nola rekonozitzen gera guztiak Euskal Nazioaren parte, eta Euskal Herriaren nazioa aitortza nunbait nola egiten dugun termino politiko eta juridikoetan. Eta horretan aurreratu dugula momentuz. Gero horrek gauza asko dakarki atzetik, ez? Baina momentu orain da, eta gutxienez orain arte nik uste dut, eta uste dut etorkizunean horrela izango dela. PNV-rekin, Hortuzarrekin eta PNV-rekin
oso argi geneukala momentua orain zela, ez? Eta ez daukagula denbora mugagabea urratsa egiteko termino nazionaletan. Beraz, aurreratu da EAJaren, EH Bilduren eta PSeren artean, ulertu behar da, aurreratu den hori Madrilen egungo gobernuak ontzat emango luken zerbaiten inguruan aurreratu dela. Badago Moncloaren oniritzia? Bueno, nik ez nuke esango oniritziri dagoen, esango nukena da gauza bat. Aukera orain da, zergaitik, besteak beste, Madrileko gobernuak, eta guk beti gogoratzen dugu Mertxe Aizpurua lehenengo investiduran egindako diskursoa. Guk 3 gauza planteatu genituen lehenengo diskursoan. Politika penitenziaria arrunta egitea, legea aplikatzea, alor sozialean urratsak egitea, eta bazegoen 3. Eskaera bat eta zen, arazo nazionalei irtenbide demokratiko bat ematea. Orain hortaz hitz egiten ari gera. Eta hortaz aritu egin behar gera. Eta nire ustez importantena da lehenengo urratsa Euskal Herrian akordioa sustatzea dela. Eta akordioa ez da egin behar gure muga mentalak nola baitere mai gainean jarriz, eta hau eta beste zer egingo dute, baizik eta gu herri bezala dauzkagun erronkekin, dauzkagun desafioekin, ze behar dugu aurrera egiteko. Termino guztietan. Eta orduan hori izan behar da eztabaida, eta horretan ados jarri behar gera. Orduan, Estebanek Madrilen sor daitezken zailtasunak dela egoera ez egonkorragatik, dela epaitegingatik, iruditzen zaizkizu desmotigagarri izan daitekela? Ez dut uste, nik uste dut berak egiten duna, bueno, nik horrela interpretatzen du, baina berak argitu behar du hori, ez? Nik uste dut berak zuhurtzia jarri nahi diola egoerari, ez? Bueno, eta hori beti ongi dago, guk ambizioa jarri nahi diogu egoerari. Hau da, eta agian oreka izan daiteke zuhurtzia, baina ambizioarekin. Osa, Madrile zer egin dezaken badakigu. Eta ze motatako movimenduak egon daitezken judikaturaren partetik badakigu. Baina horren aurrean dago, baina Euskal Herria ze behar du momentu honetan. Buru jabetza terminoetan, nazio aitortzan, kompetentzien inguruan, harreman ereduaren inguruan, ze behar du Euskal Herria lurralde ikuspegitik, eta nik uste dut hor jarri behar dugula puntua. Niretzat lehenengo fase honetan Euskal Herrian, eta Euskal Herria hitz egiten dudanean, 4 herrialdetaz hitz egiten dugu. Kapaz izango baginateke, bakoitzaren esparroak errespetatuz, akordio alik eta zabal bat sustatzeko lehen urrats oso importante izango zen. Eta niretzat lehen urrats hori eman behar da nola baitere zuaitzeanen enbor batenpean, eta da Euskal Herria nazio bada. Eta gu Euskaldunak nazio bat osatzen dugu. Eta nazio horrek 7 lurralde ditu. Hortik abiatuta gero bidea egin behar da. Ulertzen dudana da, esaten ari zarenagatik, hitz egiten ari zaretela Gernikako estatutua ordezkatuko luken autogobernu eguneratze bateaz, baina Nafarroaren gaia ere hizketaldi horietan oso presente dagoela. Bueno, esan nahiko nukena da, Nafarroak ere behar duela momentu honetan, aurrerago eztabaida horri heldu, ez? Zeratik esaten dut, nik uste dut momentu honetan gauza bat gertatzen ari dena, eta niretzat importantea da azpimarratzea abertzale ikuspuntu batetik, nazio ikuspuntu batetik, eta da autogobernuaren eztabaida, buru jabetzaren eztabaida 7 lurraldetan ematen ari dela. Orain dela hilabete batzuk Euskal Herria bai, Lapurdi Baixen Nafarroa eta Siberorako autonomia estatuto baten aldeko apustu egin zuen, eta uste dut azkenean eztabaida hau batzuk identitaria deitzen dioten, eztabaida hau gutxi duela identitariotaz. Osea, afera da, azkenean Euskaldunak gure herrian, kilometro zeroan gure arazoi nola aurre egin, hori dela eztabaida. Eta horretarako tresna behar ditugu. Eta tresna horiek, nolabait ere, buru jabetzaren bidetik etorri behar direla, ez? Eta uste dut, horrek ematen duela zoru bat, akordio zabal bat egiteko. Hau da, Euskaldunok momentu disruptibo batean, iraultza digitala, inteligentzia artifiziala, nazioarteko ordenua guztiz desegina dagoen honetan, batzuk esaten dute, nola babestu behar gera misil nuklearraren kontra, eta ze babes mota behar ditugu, eta bartago esaten dugu, guk herri bezala ze babes mota behar dugu. Zein da guk eraikiko dugun babesa, gure identitate nazionala, gure naziotasuna gordetzeko, gure kultura gordetzeko, gure hizkuntza gordetzeko,
eta ditugun arazo guzti etxe bizitza osasungintza aurre egiteko. Gu babes bat eraiki behar dugu, eta eraiki behar dugu babes bat Euskal Herri osoan. Estebanek fokoa zabaltzea ere eskatzen du, eta estatura baino Europara agian gehiago begiratu behar dela. Estatuak eurak ere ez direla jada independente Europa mailan, eta Europa aldatzen ari denez hor sor daitezkeela, gure bezalako errealitateak tokia lortzeko aukerak. Uste duzu hortan? Bueno, nik uste dut esploratu daiteken gauza bat dela, baina uste dut hor badaukagula abia puntu ezberdin bat. Hau da, guk ulertzen dugu Euskal Herri jeltzalea, bueno, ez da ahaztu behar Euskal Herri jeltzalea demokrazia kristiarauaren parte izan dela historikoki, oso europeista izan dela betidanik, baina guk uste dugu hitz egiten duten Europa hori desagertu egin dela. Gaur egungo Europak ez du zerikusirik horrekin, eta ikusten ari gara egunero, ez? Europa momentu honetan ez du proiektu politikoa mankomunik, Europan eskuin muturra toki askotan agintzen ari da, eta momentu honetan ematen du gehiago estatalizazioaren aldeko apustuak egiten direla beste gauza batetaz baino, ez? Guk aldiz esango balitz, posible izango balitz alternatiba bat Europa horretarako, eta alternatiba hori izango balitz herrien Europa bat osatzea, eta herriek eta nazien Europa bat osatzea, eta gehien bat ikusten dugu Europa hori soilik ezkerretik eraiki daitekela. Eskubia gero eta nabarmenago, beste Europa mota bat egiten ari da, orain egia da gaudela bide gurutze oso importante batean, beste Trumpen gobernuak egin duen apustua, baina uste dut interesgarra izan daitekela ze Europaren inguruan egiten ari geran apustu, eta ze Europa nahi dugun etorkizunean. Horretan ere, seguraski puntu haman komunak eduko ditugu. Autogobernuaren eztabaida horrek, azkenean akordio aldortu eta biderik egongo badu izango da Pedro Sánchezen gobernuaren biziraupenaren araberakoa. Iraungo duela dio berak, baina aurten ere ez dauka aurrekontuak ateratzeko nahikoa babes, kongresuan aurkeztu ere ez dirudi egin nahi dituenik, zilegi iruditzen zaizu jokatzeko modu hori? Bueno, nik ustot aurrekontorik gabe jende asko gobernatu egin duela, ez? Eta egia da, beitu guk, lehenengo momentutik, hauteskunde gauetatik, esan genuen gure ustez, herri honek gauza bat oso argi adierazizuela bere botoekin. Berdin EH Bildu bozkatu zuen PSE, PSN, gero ABAI, gero PNV. Herri honen borondate herritar eta demokratikoa gau harretan oso simpleki labur daiteketa da, PP Voxeko gobernu bat ez duguna Espainiar Estaduan. Eta horrek nire ustez lotu beharko gintuen termino demokratikoetan. Eta gu koherente gera horrekin. Nik uste dut aurrekontuak ez badaude ere, Pedro Sánchezek jarraituko dula. Hori da pentsatzen dudana. Bai? Hobe luketela aurrekontuak ukitza dudarik ez dago. Baina uste dut horrek eramaten gaituela reflexio sakon batetara, eta da, nolabait ere, herri honentzat, lehen aipatu dugu, bueno, elkarrizketa guztian eskubide nazionalen ikuspuntutik, baina baita ere antifascismotik, ero antiautoritarismotik, momentu honetan aukera hobeagorik ez dago Espainiar Estaduan halako gobernu bat egotea baino. Salbu kapaz izango baginen Euskal Republika Independiente eta Ezkerrekoa egitea, baina momentuz ez dirudi epe laburrean lortuko dugunik. Lortuko dugu egunen batean. Gobernu honen neurri gehien txuenetan, babesa behar izan duenean zuek babesa eman duzue, baina defentsa gastuari dagokionez diozue, igoera hori ez duzuela babestuko. Hori ezezkoa da? Bai, a ber, gure posizio oso garbi planteatu izan dugu, ez? Eta da, ze irakurketa egin dugu, ez? Bueno, eta irakurketa hori hasten da Rusiak Ukraina inbaditu zuen momentutik, ez? Guk esan genuen gu horren kontra geundela, argi eta garbi. Ez dira gauza konpontzen beste herrialde batzuk inbaditzen termino militarretan, baina lehenengo momentutik esan genuen gu rearmearen eta Ukraina armatzaren kontra gaude. Horrek eskalada bat ekarriko du. Bueno, beste gauza batzuk esan zituzten. Bueno, eta horrek eraman gaitu puntu batetara, momentu honetan, dozenaka milaka hildako beranduago, gauza dauden bezala. Eta eskalada militarrak, nun gelditu da eskalada militarra? Porque lehenengo ziren arma defensiboa, gero ziren Aimarra, gero ziren Leopard tankea, gero ziren avioiak. Nun gelditu da? Tropak eraman behar zirenean. Hor gelditu da. Zergaitik, horrek eramaten gaituelako gerra batetara nun inork ez du irabazten. Orduan, orain rearmari buruz hitz egiten digute. Bueno, gehitu dezagun armada bakoitzak Europan dituzte baliabideak eta Rusiak baino askoz gehiago dituzte. Zein da aldea? Rusia
termino nuklearretan lehenengo potentzia dela munduan. Ezin daiteke gerra bat militarki irabazi potentzia nuklear bati, kitxo. Orduan, egiten dugun apustua da, rearmea ze logikari erantzuten dio, eta nik aukera izan dut Parlamentu Europearrean honetaz hitz egiteko. Bata izan daiteke logika ekonomikoa, hau da, Europa, bueno, industrialki ez dago oso ongi, eta orduan hortik abiatuko dugu, bi, rearma egingo dugu gerra bat egiteko, eta guk esaten duguna da, herri honek otani ezetze esan zion, nik ez du nahi gazte euskaldun batek, ez orain eta ez gero, ez dakit noren aginduz, gerra bat egitea, ez dakit zer tokitan. Eta hirugarrenik, eukidezake beste logika bat, eta da, bueno, rearmatu daitezke hainbat eta hainbat estadu Europan, Europa komunitate bakar bezala ulertuak, baina azkenean hau bukatu behar da Rusiarekin itun bat eginez ziurtasuna nolabait ere bermatzeko Europan, ez dago beste modurik. Europako testuinguruan kokatuta, azken ordu hauetan zer esana handia eman du Marine Le Penen inhabilitazioak, 5 urterako inhabilitazioa ezarri diote, berak esan du, elegiteen bidez borrokan segiko duela, nahi duelako, Elisiorako hauteskunde horietara aurkeztu. Ze ondorio izango dituela sententzia honek esango zenuke? Europa mailan eskuin muturraren arrotze bat ekar dezake honek? Nere beldurra hori da. Hau da, nik badaki zer dira inhabilitazioak, nola egiten dira, eta kasu honetan uste dut ez dela gure kasua bezalakoa, beste korrupziarekin lotua dagoelako, finanziazioarekin eta barrarekin, ez? Baina uste dut horrek ekar dezakela oldarraldi bat eskuin muturraren partetik. Hau da, ez dut uste termino elektoraletan ultraeskuindarraren ahultzea karriko duena estadu frantsesean, kontrakoa, eta horrekin kasu egin behar da. Zen eta nik uste dut ez gerala batzutan ohartzen nolako estrukturaltasuna duen olatu reakzionarioak Europan. Hau ez da fenomeno konjuntural bat, ongi landutako fenomenoa da, marko mental asko landu egin dira, uste dut ezkerrak ere baduela bere ardura honetan, azken finean jende asko sentitzen delako sistematikat, edo sistema honek ez diolako nuaiteko bere beharrezkoak diren, lehentasunezko diren interesak defendatzen, eta uste dut horretan eskuin muturrak ongi landu egin dituela marko mental hoiek. Baina nire ustez nik ez dit pena ematen Marine Le Penek eta gertatu zaionak, baina nik ez dut uste horrek geldituko duenik estadu frantsesean eskuin muturra. Etxeko kontuetara itzulita. EH Bilduk azken egunotan erronda egin du eragile sozial desberdinekin, tartean Confebaskekin eta Adegirekin ere batzartu zarete. Konstatatu dituzuela diferentziak nabarmendu duzue, baina zerbaitek batzen bazaituzte da oso disgustura zaudetela biok zerga erreformarekin. Bai, bueno, kuriosoa da, kontuan hartu behar da, Confebask entzunda askotan, Confebaskek defendatu duen 3 probintzietan, defendatu dituen zerga politikak Ayusorenak dira, ez? Orduan, claro, Ayusoren politika balin badira zure marko mentalean erabiltzen dituzun politika fiskala, edo zer gauza, asarratu egiten zaitu, ez? Guk uste dugu aukera bagaldu egin dela. Hau da, eta aukera oso era simplean labortu daiteke, ez? Ikusita hemen egongo den evoluzio soziodemografikoa, ikusita ditugun erronkak hemendik aurrera etorriko direna, mai gainean ditugunak, nola lortzen dugu sufizientzia finanzieroa, nahikotasun finanzieroa gure zerbitzu publikoa mantentzeko. Eta guk ikusten dugu dedukzioen bidez hori ezin daitekela egin. Bueno, azken finean horren aldeko apustu egin dute. Gu uste dugu egin galduk dela, etorriko dira berriak, galdu dela aukera bat, eta gu Confebaskeri horrekin batera eskatu dioguna da, gutxineko soldataren inguruan eseri daitekela. Zeren eta oso itxusia iruditzen zaigu, nun bai mai batean zerbait planteatzen denean, eta eztabaida bat pausatzen denean, norbaitek mai horretatik alde egitea. Osea, mai bat osatzen denean, eztabaida egiteko, maira jun behar da, hori da, nire ustez, lehenengo araua, eta gero diskutitu behar da, eta ez bazaudete ados, gero aterako gera, eta esango dugu bakoitzak berea, ez? Baina, esango nuke, bai Confebaskekin eta Adegirekin ere, egin dugula radiografia bat termino ekonomikoetan, eta uste dut horretan, badila gauza batzuk nun nahiko ados gaudenez. Zerga reformaren arekin amaitzeko, EH Bilduk ez du nolabaiteko
erresuminik argazkitik kanpo geratu delako, Podemos izan delako oraingo hontan EAJari eta PSeri babesa eman diena eta protagonismoa lortu delako agian EH Bildu desplazatuta? Ez dugu, askotan esaten dugu, ez dugula politika termino konbentzionaletan planteatzen, ez? Eta nik badaki batzutan asko hitz egiten dela argazkitik kanpo gelditzea ero ez. Ez gera argazki batetik kanpo gelditzen, beste argazki batean gaude. Hau da, bada argazki bat, adostasuna egin duena, eta gu beste argazki batean gaude, eta zein da gure argazkia? Gure argazkia da, esatea, herri honek, kasu honetan 3 probintzia hauek behar dituela beste politika fiskal bat. Eta zu konbentzimendu osa daukazunean zure posizioetan, eta uste duzunean zure herriarentzat, kasu honetan 3 probintziak, baina izan daiteke Euskal Herriarentzat zure politikak onak direla, komplejuri gabe defenditu behar dituzu, ez? Podemosena, ez dute gehiegi baloratu nahi, baina nik gogoratzen dut adierazpen batzuk egon direla, bai PNV-ren partetik Podemosen inguruan, kasu honetan Ortuzarrek egin zituen, eta Ortuzaria ez dago eta ez dut gogoratuko, baina baita ere energetikoei zergak kendu zitzaizkionean kongresuan, entzun genitun Podemoseko bozeramaleak esaten Repsoleko katxorra ziela PNV-koak. Orain, alkartu dira, denborak esango du, zein nola baita ere dagoen bide honean, ero ez. Eta gero, bukatzeko gauzat esango nuke, argazkiak direla eta ez direla. Batzutan argazkietan ez dagoen beha. Zure posizio eta printzipioak ez dizutelako egoten uzten. Ez da zer gertatzen. Eta herri batentzat beti da ona, adibidez, politika fiskal alternatiboak egotea. EH Bilduren oinarrietan, udal mailan, zenbaterainoko pitzadurak ari da sortzen energia berriztagarrien azpiegituren inguruan posizionatu beharrak. Ikusi dugu Labrazan sortu dela tentsioa, dimisioak izan dira arrazoa ugarrundian. Bai, esango nuke, gauza bat esango nuke gai honetan, ez? Eta da, gai hau ezin daiteke utzi udalen esku. Ezinezkoa da, hau da, 3 probintzietan ari gara, esan dezagun 4 probintzietan, eta Nafarra garaiako egoera oso ezberdina da, Esan nahiko nukena da, hemen egin behar da transizio ekosoziala bai ero ez, hori da lehenengo galera. Bigarrena, gu abertzale bezala, soberanista bezala, independentista bezala, nondik hasten dugu beti ere egiten gure hausnarketak. Gu nazio bagera, estadu izan nahi dugu, eta kriston zaurgarritasunak ditugu, vulnerabilidade agerikoak, adibidez energia dependienteak garelako erabat. Orduan, lehenengo eztabaida da, noraino izan nahi dugu dependienteak, Euskaldunok nazio bezala energetikoki. Eta hortik hasi behar da eztabaida. Eta eztabaida hori momentu honetan bilakatu da oian bat, hemen daude, jende pila bat negozio egiteko proiektu pila bat maianga jartzen, eta horrek kokatzen dira udaletan. Eta udalak dute bi alternatiba, onartu ero prebarikatu. Hortar eraman gaituzte. Orduan, guk esaten duguna da, hau egin behar da ongi, eztabaida izan behar da, batetik transizioko soziala eta bigarrenik zenbatean nahi dugu buru jabi izan. Eta hortik abiatu. Nik esango nuke, badaudela iritzi ezberdinak, noski, baina ezkegu oso frente zabala gera, baina badaukagu proposamen bat, konpartitua Euskal Herria Bildun, eta da, gure dependentzia energetikoa murriztu egin bara. Baina, transizio energetikoaren legea, zuek babestu egin zenuten Eusko Legebiltzarrean, eta hori errespetatuz ari dira aurkezten eta onartzen plan hauek, ez da? Bai, lo que pasa que planak aurkezten dira udal pila batetan, plan territorial sektorialak egin gabe daude, eta hori gobernuaren lana da, ez du egin urteetan, eta beraz, momentu honetan, daude herri pila bat pentsatuz bere inguruan jarriko direla halako proiektuak. Eta ez da horrela izango. Eta mundu guztia dakigu 114 komunidade autonomo 3 probintzietakoan proiektu daudela eta ez direla egingo ez da eguneko 10 ere ez. Egon direlako arazo ambientalak eta bar. Orduan, egiten duguna da, martxan jarri termino oso anarkoetan izango nuke, oso anarkista zentzu txarrenean planteatzen ditugu proiektu pila bat, inork ez dakik egingo diren ero ez, eta azkenean heltzen da udal batetara eta udalak egin behar du, bi gauza, alternatiba dauka, ero onartzen du, ero prebarikatu egiten du. Eta hau ez da udalen afera bat, hau da herri baten afera bat, 4 herrialdetan, eta beraz horrek gobernuaren ardura eskitzen du. Arnaldo Otegi, EH Bilduren idazkari nagusia, eskerrik asko gaur, Euskadi Irratira etortzeagatik. Mi esker. Hurrengo batera arte.